Zatidurak. Nire bizitza bitan banatzen da. Bat, okatu aurrekoa, oa. Bi, okatu ondorengoa, o-o. Oan nintzen poza, tristura, indarra, ezina, maitasuna, gorrotoa, baretasuna, amorrua. O-on sentitzen ditut poza, tristura, indarra, ezina, maitasuna, gorrotoa, baretasuna, amorrua. Oan zuloak birika nituen. O-on zuloak hutsune ditut. Eta hala ere, noizbehinka, ohotik ohara itzultzen naiz. Arnasa huts izatera, osorik arnasa, zeruak zamalkatzen dituen behorra. Tatuajea. Orain esaten dut bizitzak lilurak erantzi dizkidala. Ez dudala ez jainkorik, ez printzerik, ez gudaririk, ez amatasunik paparrean. Baizik eta bakardade bat aldamenean. Neuretasun bat bidearen azken mugan. Baina esaten ez dudan arren, jakin badakit besteren itzali izateko desira hor dudala. Jainkotzearen txutea ordezkatzeko metadona, orratz goriz tatuatuta, behazunean. Fisika. Batek daki zergatik dauden hain ur, min eta mintz. Akaso, fisikak dioenez, bi fluidoren arteko gainazal porosoa delako mintza. Elkarren artean trukeak egitea ahalbidetzen duena, osmosiz, iragazpenez, dialisiz. Eta osmosiz iritsi garelako noizbait bestearen arimara, iragazpenez ukitu izan dutelako gurea, dialisiz kanporatu ditugulako bataila horietan hildakoak, izerdiak, odolbilduak, begirik gabeko txorikumeak, inurri suizidak, kirastutako loreak. Batek daki zergatik dauden hain ur, mintz eta mintzo. Ziur aski, mintzoa dugulako bide, mintzoa horma, bristada. Mingain punta guztiaz lehortu didazu begi ertzetik malkoa. Mingain punta bortxatzailez askatu didazu eztarriko zulotik aspaldi, oso aspaldi agortutako uholdea. Atzamar punta leunez kamustu dizkizut urdailean iltzatutako trikuarantzak. Atzamar punta likatsuz garbitu dizkizut erraietatik aspaldi, oso aspaldi zornetan usteldutako orbainak. Jan dizkiogu elkarri aho, behatz, titi, belarri, masail, zaki, lepo, alu, ipurdi-begi izterrak. Zukutu gara, listu izerdi hazi odoletan. Edan zaitut, edan nauzu. Estali ditugu elkarren zuloak, bete elkarren hutsuneak. Ase eta oso berpiztu gara. Edo, nola esan, bristada batez hala iruditu zaigu nahiaren eta beharraren ispiluan. Zapatilak. Kateme naizela egin dut amets. Kateme esnatu naiz, kateme lirain, kateme bero, aparretan. Oheko epe likatsutik harro egin dut alde, desafioz, destainaz, biluzik, titien eta ipurmasailen dingilizka bakoitza erakutsiz, nabarmenduz, gozatuz, hesigaitz. Zoruaren hotzak oroitarazi dit etxeko zapatilak armairutik ateratzeko garaia dela.